Bi alditan pentsatu gabe polizia etxera eramaten dute. Gaur, komunikabide guztietan notizia zen. 3 bertso nahi duzun duen duetan horrean. Badaukat nere etxea, ta badaukat nere lana, ordaintzen ditut gastuak, bai arropak da bai jana, beraz dirua ez da gaur, behintzat faltan daukadana, eta enuke nahi bihur, dakidan beti gozama. Komunikabide asko datoz orain neregana, baina pentsatu ez gero, zer daba gertatu dana, beraiek egiteko gai ez direla egin izana, beraiek egiteko gai ez direla egin izana. Gutxien uste denean, edonor sorpresa zaindu, batzutan besteak dira, kasu honetan oraingo, diru horren egoera, ziezadakeen zaindu. Egia esan alberrik, etzen bidean azaldu, patuaren trukoa zen, urrutik nuen usaindu, baina beti ezin gera, egon horren zain berandu, ta lasai lo egitea diruz ezin da ordaindu, ta lasai lo egitea diruz ezin da ordaindu. Batere pentsatu gabe, eman nuen zuzenean, zer egin behar nuen bat, txarrenean, gaur edo zer egiten da, diruaren izenean, atzean hortxe baitago, beti edo gehienean, naiz nik ere arazoa, izan nituen lehenean, gizartean zerbait gaizki ezan doa azkenean, eskuzabal